Lehenik urdinak eta gorriak. Danbor eta barriljole urdinak Janitz Azpiroz Esnal, zuzendari nagusia, eta Iker Egaña Amestoiren zuzendaritzapean, baserritarrekin datozkigu igandea txarangaren laguntzaz Vista Alegretik. Danborjole gorriak Malen Malmasoro Etxeberria eta June Arrojeria Kalboren zuzendaritzapean arrantzale eta arrainsaltzaileekin datozkigu gauerdi txarangaren laguntzaz. Talde hau azken portutik abiatu da. Hemen ditugu utzi mobilak eta txalo bero batez hartuko ditugu. Ongi etorriak! Danborjole horiak eta berdeak. Horiak Mairi Murua Urbieta eta Oier Iturriotze Rastiren zuzendaritzapean plantxatzaile eta arotzak irudikatuz, Mausitza txarangaren laguntzaz, Inurritzatik datozkigu. Danborjole berdeak Itxasmendin bildu dira. Maiu Etxabe Aranguren eta Ander Urrutia Arrojeriaren gidaritzapean datoz, Pasai txarangaren laguntzaz, Inude eta Baineruekin. Etorria baita ere Zarauzko bandari eta txalo bero bat horiei eta berdei. Guztiak, zorionak aur kultur taldeari eta esker mila beste urte betez ere agerraldi hau prestatzen lan egin duzuen guztiei. Ez dadila kate ederrau inoiz eten.
Txalo zaparrada batekin emango diogu hasiera ekitaldi honi. Honen bestez, Felix Zubiak idatzi duen bertso sortza eskainiko digute orain, Etxebeltz bertso eskolako Goiatz Zapirain Iraola, Maiatz Esnal Elola, Malen Gorrotxategi Martinez eta Ur Iruretagoiena Etxabe bertsolariek. Holtzara igo eta beraiek nahi dutenean hasi daitezela abesten. Bista alegre batetik gero inurriza, azken portu ondoren itxas mendigiltza, musika bihurtuaz lehenengo baldintza, danborarekin gogoz kaletan gabiltza. Auzoetatik josi zerriko bizitza, auzoetatik josi zerriko bizitza. Baineruzta inudez, bete da hilara, plantxatzaile arotzak sardinera kara, baserritar marinel gauza ederra da, naiz da orain ez bizi orduko erara. Aitona mona haien oinordeko gara, aitona mona haien oinordeko gara. Jose Antonio Azpeitiak bazuen afana, danborra da sortzeko egin zuen lana, aur kultur taldea hor heldu zen gugana, horren beste urtetan guretzat emana. Eskerrik asko eta musu handi bana, eskerrik asko eta musu handi bana. Horiak eguzkia dakar barra, urdinak zerua du aitortu beharra, berdeak zelaieta mendien indarra, gorriak odoleta bihotzaren garra. Horrela osatzen da gure ostadarra, horrela osatzen da gure ostadarra. Kalerik kale goaz, pozaren garraio, xaranga jarraituaz, musikari jaio, urtean behin izaten denez zeharraio, danborraren hotxekin festa zaigu jaio. Gora Zarauztarrak ta gora San Pelaio, gora Zarauztarrak ta gora San Pelaio. Eta orain bai, danbor joleak, barrilak eta musikariak jarriko ditugu lanean Zarauzko bandaren laguntzaz eta Janitz Azpiroz Esnal zuzendari nagusiaren gidaritzapean.
Baina, hasi aurretik lagun handi batez gogoratuko gara. Iñaki Zulaikaz, hainbeste urtez dirauen agerraldiko sortzailetako bat hain zuzen ere. Zauden lekutik gozazazu gaurko tanborra da, Iñaki. Zugatik.
arratsaldeko 4:00 - 6:00. Cuando termine la actuación de esta plaza, todos los grupos se dirigirán al Gaztelecum con la marcha San Marcial para dejar el material.
zapira iniraolak horiz, maiatz esnalelolak berdez, eta izeia zapira iniraolak gorriz. Datozen bertsolariak, zuek nahi duzuenean, aurrera.
será el próximo viernes 3 de julio en el Gazteleku de 4 a 6 de la tarde. Gracias. Zorionak eta berriz ere eskerrak eman hau kulturtaldeko antolatzaile eta lagunei egiten duzuen lan itzelagatik. Zorionak